Egunon bai, lankideok, egunon guztio ikusentzuleok horrelakoetan gustora esaten da, ez da, okerrena pasada dagoeneko. Oraindik ere, urrengo orduetan euria bota dezake, zaparrada mardulen bat botatzear ez dugu bazertzen, baina atzo eren egungo euri jasarik ez dugu izango litrotan 60-100 litro baino gehiago bota ditu Ipar Isuriko zenbailekutan, eta gaurrian norbait azken hondarrak izango dira. Ekialdean dagoeneko nabarmen hasi da atertzen, oraindik ere zaparrada batzuk elur moduan botako ditu Pirinio inguru hortan, baina arratsaldean prezipitazioa oso urria izango da, eta gainerako lekuetan bereziki Nafarroa mendebaldeko mendietan, Gipuzkoa, Bizkaia, Arabaldean eta oraindik ere elurraren maila nahiko behean egongo da, 1000 metro inguruan egunez gora egingo du, eta arratsalde iluntzerako hor euri hondarra geratuko dira, esan dute, zerikusirik ez, atzo izan genuen eta eren egun izan genuen eguraldi euritsu eta bisutxorrekin iparraizea bai, temperatura gora ez, eta gainera apurtxo bat behera egingo du, itxasertzean, atzo bezalaxe, temperatura xamurragoa izango da, 10, 11, 12 graduko temperatura, Baionan arratsaldeko ostarteratik ia 13 iristen den, barnealdean ez da hori ere, ekialdean izotzetik abiatu dira, eta begira temperatura beronak, Iruña Gasteiz 8, Arrasate Lizarra 9, Tutera eta Maule 10, beraz egun freskoa, baina gutxienez antizikloiarekin atertzera egingo du. Bihar eta etzi, euririk ia bat ere ez, termometroek koskatxo bat gora egingo dute, 12-15 gradu bitarteko temperatura, eta asteburuan, badirudi berriro ere, larun batetik igandera beste fronte bat bisitari etorriko dela.